Ortuellako udalak Euskara Sailetik eta Bizkaiko Foru Aldundiari esker haur udalekuak aurkezten ditu aurten. Ekainaren 22tik uztailaren 24ra izango dira euskarazko udalekuak. Izen ematea maiatzaren 8 arte dago zabalik eta oken edo egoitza elektronikoaren bidez egin daitezke. 2014 eta 2021 urteen artean jaiotako ereduen umeentzat dira. Udalekuak aukera onak dira oporretan dauden aurren aisialdirako eta baita ere gurasoen kontziliaziorako. Goizez eta arratsaldez eman daiteke izena eta 3 txandak hauek dira. Lehenengoa ekainaren 22tik 26ra eta 15 euroren truke da, janaririk gabe. Bigarren txanda ekainaren 29tik uztailaren 10 arte eta 31,25 euro jantokirik gabe eta jantokiarekin 121,25 euro dira. Eta hirugarren txanda uztailaren 13tik 24 arte da, 31,25 euro baita ere jantokirik gabe eta 121,25 jantokiarekin. Beste urteetan bezala haurtzaindegia izango du baita ere. Halaber, informazio eta prezio guztiak webgunean kontsultatu daitezke eta baita ere Euskara Sailean.